Kaixo eta ongi etorriak beste egun batez Ur eta Lur saio honetara. Gaurkoan lehenbiziko atalean ora bideara joanen gara eta Kortariko Bordan Julen Arburuarekin solastuko gara. Badakizue beraiek infernuko gasna egiten dutela eta azken aldian sari batetik bestera dabiltza, azkeneko ere ordizian lortu zutena, eta Julenekin solastuko gara, eta baita ere Jose Mari Uztarrozekin, bera Idiazabal jatorri izendapeneko lehendakaria, eta bertan egonen da Julenekin batera, ondotik gasnetatik salto ingo dugu Ardora, eta Baztango xurien inguruan, Ana Iriartarekin solastuko gara, beraiek ja uzta biltzeko prest dute, eta betiko moduan, espero dugu aurten ere, Baztango xurie beti bezain goxoa egotea. Hamalau sailkatu horien artean dago gaurko irabazlea. Ordiziako Euskal Jaietako gazta lehiaketako txapelduna, Lekarozko Kortariak gaztandegia izan da. Infernuko kasna izenarekin merkaturatzen dute gazta. Dirudidenak ere, gauza xumenak ere, lotu nahi zaituen. Haindura zaharrak ez baitutziko, belauntzia so. Bueno, ikergarri, betiko amets bat, egi bihurtu dela eta ja oso pozik. Bueno, gazta, otsaileko gazta bat, ez igual potentea, baina oso ekilibratu eta ematen duenez gustatu zaie, ketua da bai. Beti gustatu izan zait eta aukera hori hartu genuen. Eta bueno, familia guztiek egiten dugun lan bat da. Gurasoak hemen daude eta denen lan bat da. Beti saiatzen gara egunero lan on bat iten, gazta on bat merkaturatzeko eta bueno, olako bat hartzaia ikaragarri guretzat. Gustatzen du Ordiziko txapelketak? Ez dakit, oain ikusiko du, oendik nago zeruen nago oendik. Uarten arreba eskaini nio eta gaurko ere bai. Horabideara etorri gara, badakizue, horabidean gauza pollita unitz badire, eta horietako bat, Kortariko Borda, eta bere ingurune guztia, eta bertan Julen Arburua nola ez dugu, bera gasnagiet hartzai gaztea, eta azken alde honetan, gasnak egiteaz gain, jotake prensan agertzen, eta, bueno, olatu baten gainean igoa, ez, Julen, bueno, lehenbiziko gauza, zorionak ez, hemen ikusten ditugu txapel bat eta sari potolo bat, egia esan, esfortzu eta lanaren ondorioz lortutako sariak ez, zoriona Julen. Milesker. Bueno, bai, azken aldean ratxa ona dugu gainean, eta bueno, haber luzaro ioten duen. Hori da ez, azkenen, bueno, zuek badakigu hartzai guztiak edo gasnagile guztiak bezala, zuen lana, alik eta gasna hobeirena egitea da, zuen helburua hori izaten da, inoiz ere txapelketari begiratu gabe, zeharka batzutan, eta honetan, batean Nafarroako uhartearekin ospatu zen hartzai egunean, hortxe dugu txapela, Nafarroako txapelketan, lehenbiziko sari ez, eta hortxe lehenbiziko ez, ezagit, nola joan zineten, nolatan lehiaketa hortara, eta nola hartu zenuten saria, espero zenuten? Bueno, erranduzun bezala beti hasten gara egunero gasna hon bat nahian, eta bueno, saririk honean da urteko gasna saltzea ez. Urte bukaeran, eta bueno, gero ja hola sari batzuk dauzten diren, poza ematen du. Norberantzako, eta uertearak hilera martxoan bateko gasna batekin joan ginen, eta iduridu nahiko honongi gustatzen zaitzai gotela hango katadorei, eta gustora handik ere. Han ere, bueno, enkante bat bezala egiten da, edo gasna hori ere erosten dute ez? Bai, enkanta bat egiten da, eta eraman zuen Iruñeko Kosta Belosoko, ez dakit izena seguro, Muga de Beloso izena du, eta beraik eraman zuten, eta pozik bai. Hori da, eta bueno, orduan ja kontent, ja uhartarekin abuztu bukaeran, eta bueno, handik gutxira, badakigu, ordizin ere, ordiziko Euskal Jaian, aspalditxotik urte kuadrilla badire, gazta txapelketa, gazta lehiaketa famatu bat egiten dela, oso famatua, eta, bueno, zuek ere, orduan ere aurkeztu beharrak zineten, Nafarroko txapelketako hortxe zenuten Pasaberria eta
konten da ilusio horrekin, eta orduan ere gasna bat hautatu behar, ez? Bai, bietako ja aintzinetik pixkat hautatu ginoen, zein eraman zeinetara, nola beti ezin duzun eraman lote berdinekoa bilekutara, orduan behar duzu beti lote bat altxatu txapelketa bakoitzeko. Eta uarteko, martxoan bateko utzi ginoen, eta otsailean 25koa Ordiziko. Eta, guretzako ikaragarri ez, bie batean. Sekula azkenean nahiatu hortara, eta orain bie batean ikaragarri. Hori da ez, Ordiziko txapelketa garrantzitsu horretan, lehenbiziko saria jasotzea, hemen dugu oroigarria. Izugarrizko ezakite momentu hori esaten dutelikan zuen izena, sinesteko ez moduan, ez? Ez. Bueltat ezin sinistu ginen, haundi delako ez, betiko ames bat, noiz beti irabazi nahi hoi, baina ezkinuen espero hain haudu aiatuko zenik, eta aski konten. Gero ere beti ere badakigu Idiazabal jatorri izendapeneko gasnak, utela beraien balorea, gauza honak ordaindu behar dire, baina inoiz ezen nuen esperoko ez, gazta erdi batengatik 8.750 euro ordaintzea, diru handia ez? Bai, diru ederra da. Olako prezioan saltzea zure gasna erdi bat, zuretako ere indarra handia da. Erostuna zein izan duzen? Izan zen San Sebastian gastronomika. Eta ikusten da Ordizin fama handia hartzen dula, prensari begira, kanpora begira, erostunak ere gustora inbertitzen dute diru hori, eta zuentzat, hartzaientzat, hori ere badakigu. Azkenean hartaldea hobetzen joateko, gasna egiteko tresneria behar da, azkenean gastu hauniz dire, eta airea auspo bat ez zuentzako ere. Bai, dudik gabe, beti azken urtetan beti saldu izan dugu gasna eta hoi, beti laguntzen datzu edozein gauzetako hor dago sarioi eta batez ere norberantzako moralki ikistuna da. Hori da, zuek ere, Julen, zu familiarekin aitzen zara ez, azkenean baserriko lanak, ikuiuko lanak, hartaldea, gasna egiten, azkenean guztion lana ez, danan arteineko lamana bat eta danan kontent ez. Bai, denen familiarteko lan bada azkenean. Ni gehiago igual gasna tei asuntoan, gurasoa gehiago animalietan eta hola, anaiare horri biltzen da gurekin batean, eta azkenean denen lan bada. Eguneroko lan bat, baina azkenean lauen artean egindako bat. Eta badakigu dela, urte batzuk ere zuen arreba bat zendu zen zoritxarrez, eta ematen du berak ere indarra eta laguntza eman duela ez, eta bere omenez ere ez, danan alde ez. Bai, beti ilusioi nuen, txapel bat eskaintzea, ugarten lortu nuen, eta hasi gustora, eta gero aurre bai, eta bi batean biek eskaini berai. Hori da, badakigu azkenean, edanak laguntzen dutela, berak ere lan azkarkina da etxe aldetikan, eta momentu unkigarriak, benetazko momentu, kontentu egotekoak, eta hartalde ere hor dago ez, hartaldea, zakurra, azkenean komunikatzen hitzez, elkar ulertzen zarete, eta azkenean hor daude beraiek ere, ez azkenean Idiazabal jatorri izendapeneko gasna hon bat iteko, esnona behar dugu, ardia behar ditu, zakurra lagunduzu, eta ahi ere, eskerrak eman behar ez? Bai, dene. Azkenean, ardi dire lehenbizko gauza, esnetik hasi egin zinean, hasi ardi eta bai zakurra ere, eguneroko lanean hauniz laguntzen dakote, eta kate bat da dena. Hori da, Jose Mari Ustarroz, Idiazabal jatorri izendapeneko lehendakari ere gure alboan dugu, eta berarekin pixo bat solastuta ere jarraituko dugu zurekin. Goren arte. Ederki, ointxarte. Jose Mari Ustarroz nirekin, eta badakizue, bera Idiazabal jatorri izendapeneko lehendakaria dugula, eta lehendakari karguan lan asko tokatzen zaio egitea, leku eta herri desberdinetatik ibiltzen zara, Euskal Herri mailan da. Euskal Herritik kanpo, eta gaurkoan, Jose Mari, beste leku polit bat ezautu duzu, ez? Hora bidera etorri zara, Kortariko Bordara, eta benetan, leku kuriosoa eta polita, ez? Bai, polita, berezia, eta ez nuen uste hainen urruti zegoenik, enitzen zegoela llegatu hainen urruti, da, ikusten dut, merezi duela hemen paseo bat egitera. Eta, etorri zara, alde batetik, lehen ere ondua zinen Julenekin, baina bertan, bere gasnatikian, zorionak emateko berari, senide guztieri, eta, poza handia, ez? Poza handia azkenean zuentzako ere, Idiazabal jatorri izendapenarentzat, ordizi bezalako ordizien egiten den lehiaketa, gasna lehiaketa hori, horrelako ospe izatea, eta hartzai gazte batek,
horrelako rekonozimentua eta horrelako saria lortzea, ez? Bai, bueno, zoriontzeko da, bere familia dudari gabe, eta niretako baliori gehiena, ez da bakarrik hori lortu duena, handia da, eta berendako ospea handiko gauza da, bere gaztetasuna. Gazte batek apostu egin eta nola llegatu den horreraino. Eta gainera nik uste ematen duela testigantza bat beste gazte batzuendako. Etxean eserita ez dela irabazten eta ez direla gauzak egiten, baizik apostu egin behar duela. Julenek eta bere familiak apostu egin dute eta irabazi egin dute. Hoi da niretako hemengo mezurik garrantzitsuena. Gero, dudari gabe, honek denak laguntzen dio bere salmentak, bere prestigioa eta gero eta ezagunago izatea. 26 urte Julenek eta, bueno, Arantzazuko Artzai eskolakoak ere izugarrizko poza hartuko zuten, lagun handia dute Julen, eta, bueno, azkenan ziklo bada dana, handi pasatu da ere, eta danak laguntzen du, eta Idiazabalen jatorri izendapenaren kasuan horrelako lehiaketak, Ordiziko adibidez. Bueno, azkenean gauzak oso zorrotz egiten dire, Julenek esan duen bezala ez, loteak hautatu behar dire, denbora batekin, dana oso kontrolatu da ez. Bai, kontrola handia da, oso zorrotza da, Ordizian egin den kontrola eta itxeko modua, eta ikusten duzu zenbat dastatzaile ofizialak eta zer personaiak etortzen diren. Eta Ordizikoak du, esan dezagun, hemendik kanpo garrantzirik gehienekoa zarreena da, lehiaketa guztietan, eta bueno, horren izena zabaltzen da mundua barna, eta bueno, horri irabaztea. Hor asko da, uhartekoa, garrantzia handikoa da, Ordizikoa gehiago, eta gero hainbat eta hainbat lehiaketatan ere ikusten dugu podiuna egiten ari dela, sailkatzen ari dela. Datorren hilan 14 Euskal Herrikoa izango da, 4 herrialdeetako 10 sailkatuak parte hartuko dute, gutxi gora bera 40 gaztak, eta bueno, Julenean egon beharko du. Ia beste txapel batek hartzen digun. Hori da, urriaren 14 Euskal Herriko gazta txapelketa, Gasna txapelketa, Idiazabalekoa, jatorri izendapenekoa. Eta hori da ez, gainaz Idiazabal herri bertan, jatorri izendapenari izen ematen dion herrian. Eta hori da ez, azkenean hainbeste sari, bat norbera ere, bueno, pixko bat ez dugu esango presiopean, baina, bueno, azkenean seinale bat gauzak egiten direlikan, ez? Askotan behin sari bat lortuta, basatu zu, bueno, gontan bai, baina behin, eta hurrengoan da, danatan ez da posible, baina ja jarraian batzuk izatekin, seinale, Julen eta bere familia, eguneroko lan hori ongi egiten dutela, ez? Bai, aurreneko postutan da bilena, seinale gauzak ongi egin ditula. Kasualidade bat izan daiteke, suertea esan dezagun, bueno, baina ez, horrek esan nahi du, gauzak ongi egiten ari direla eta epaileak ere badakitela pixka bat zertan ari diren. Eta gero, beste lehiaketa berezi bat izango da, datorren hilan 17, asteazkena, Ordiziko azokan, han egingo da, txapeldun esaten zaion lehiaketa. Azken 10 urtetako gaztagileak parte hartuko dute. Julenek ere bai, parte hartu behar du, aurten nola izan duen, da aurtengoa eta aurreko 9 urteetakoak. Eta bakoitzak aurkezten du irabazuen urte bakoitzeko lote bat. Julenek lote bat aurkeztuko du, eta ia zer ateratzen den horti. Horre, txapeldun esaten zaio, eta bueno, da, txapeldunen txapeldun. Bueno, hori ere da, hori eta prestigio handiko lehiaketa. Naiz eta beste lehiaketa handi horren oihartzun ez izan, baina honek ere asko esan nahi du. Hori da, orduan urriaren 19an esan duzu ez, 17an, bai, hori da, orduan urriaren 14an Idiazabalen Euskal Herriko txapelketa, eta 17an, 3 egun berandago txapeldunen lehiaketa hau, eta, bueno, ja bertan egotea hori bada, azkenean ez, eta hor bai, maila oso altua, txapeldun nor ateriko den, eta, bueno, azkenean, bueno, horea duguna da guk ez, konsumitzaileak, Euskal Herritarrauk, azkenean, berai hartzai guzti hobe gasnagile hauei esker, bertako hartaldeak, bertako belagaiak, bertako parajeak, dauden bezain polit mantentzen dutela ez, guretzak hori bat ez. Bai,
hemendik kanpo joaten garelarik, ez dugu aurkezpeneko tarjeta hoberik gazta bat baino. Ni egon naiz lehengo igandean, irailean batean eta bian, batean egin ginen dastaketa komentatu bat, zine batean han Geronan, Ribes de Freser, Nuriako azpian, eta gero hor beti eramaten nik gaztak, eta bueno, gaztagile batek saltzeko eramatzituen, eta han sari bezala ere bai, eta bueno, esaten diozularik, hau Aidiazabal gazta bada, jende guztiak esan doa, hori beste gauz bada, izen hori esateakin ja azki da. Ongi, jarraitzen du Julenekin elkarrizketa, eta bueno, gero honen gara berriz ere. Jose Mari Ustarrozek aski ongi azaldu dugun bezala, txapelketa lehiaketa batzuetatik ateri, eta besteak hildu zaizkizu berriz ere gainean ez, Idiazabalen ospatuko den Euskal Herriko txapelketa, eta baita ere, txapeldun lehiaketa hori, Ordiziko famatu hori. Ez dakit, hemen du gure aurrean ere infernuko gasna bat, Idiazabal jatorri izendapenekoa, hortarako ja gasnak hautatuak, nola izaten da prozesu hori Julen pixka bat, ze gasna eraman? Bai, hautatu xamarratu, gero, azken astean ingo du bat obertze, aukeratu, baina generalen ja hautatu lehenagotik hasten gara probatzen pixka bat, etxekoen artean, eta zein iruditzen zaigu nola itxura hauena duna, bai testuraz, saborez dena, eta uraxe eramaten dugu. Ez dakit, azkenean, ezuek badakizue txapeldun suertatu diren gasna horiek dana kontrolpean egoten da, edo zein egunetan egiten duzu duen gasna hori dana kontrolatzen duzue. Orduan, faktore asko dire, baina zuen eguneroko lana da egunero ongi egitea, baina kontrolatzen duzue dana, ez badakizue nozbait, arazoren bat izan baldin bada, edo pixkote zozer motelagoa edo zertaz izaten alden, ez? Eta oso ona direna, badakizue, faktore guztia, ederki zirela, ez? Bai, beti saiatzen gara albezain hona egiten, bakarrik esne gordin bada, eta beti temperatura kanpokoa, segun eguraldie, zeiatzen duten dena aldatzen dagunero, eta izaten da diferentzia txiki bat egunetik egunera. Ez handie, baina orduan honenak saiatzen gara bereizten txapelketetako. Eta Euskal Herrikorako, Nafarroko txapeldun, espentzarekin edo zer muzioaten denez? Esperantza, ez dakit aurtengoan ikuste ja nahiko indula, ja konformatzen gara horrekin. Zerbait dinezkero, kontenta bertzen az ere, konten ja aurtengoakin. Firmatuko genuko bendela lagurtea segin nenen hau itea, eta Oroitzen naiz bandela ezagit urte pare bat izanen zen, ordizin Euskal Jai horretan, nire lagun batzukin dan buelta bat ematen ginen, elkarrekin solastu ginen, eta nork esango luke ez, hortik urte pare batera diru urtetara, ordizin txapeldun, da bizia horrela da, sinestu behar da ametxetan, ametxeak ez dire bakarrik etortzen, lan egin behar da, eta gero txapeldun beste lehiaketa hortan ere, horria lasai, disfrutatzera, gasna aurkeztu, eta horrotekin ere beste horre handi bat ez. Bai, horre gotea ja handi da, seinale haintzinetik lan hon bat indugula, eta, han ja, idazten duak idazi izala, konten denak ere. Sariak ez dire bukatu, hemen Jose Mari Guantxek gargo dizu beste sari bat, eta, azkeneko beste gasna lehiaketa batean, sari ere lortu duzu, eta, zerro beto, Jose Mari berak, handikan karritako saria zuri ematea, eta bera kontatuko dugu ere ze sari den. Ikusten duzen bezala oraingoan, Arburua Jimenez familia osoa dugu gurekin, Julen aski ezaguna, baina berarekin batera lanean, bere aitea, amamai ere, Paulo anaia, eta azkenean saria guztiona da, eta gure partetik, eta ikusten zule guztien partetik, zorionak familia, aski ona egiten duzu zuen gazta, eta jarraitu orain arte bezala, eta Jose Mari esan duguna, Jose Mari beste sari batekin etorri zaigu, ez? Behin onat etorri, eta nungo saria dugu konkretuki? Intxaurrondo esaten diote lehiaketa honi, aspaldik urtetan ikendutean horako feri bat, eta batez ere pintxo dastaketa bat, eta hor ateratzen den dirua, joaten da, urte batzuz joan da, Keniako benxolari bat bada,
Angel Olaran, ospitale bat, eta ikaragarrizko lan egiten ari da, eta hauek lagundu egiten diote. Eta oraingoan ikusten dutena ez, zaporea jartzen du, eta uste dut, aurtengoan hor ateratakoa izango dela Grezia aldean hor etorkinendako egin duten jantoki bat, baina egunean 1500 arrazio eman dituzte joan den 2-3 urtean, eta hor segitzen dute. Bai, da, bueno, hor inguruan egiten da, eta dudari gabe gazta lehiaketare bai, eta bueno, hau da, intxarrondoko lehiaketa. Beste sari bat gehiago, Infernuko Gaznarentzat, eta bueno, zuek ja aurtengo urtea borobila izan duzue, oendikan, beste sorpresaren bat heldu zaizuen, ez da, ongi etorri izanen zen ura ere, baina bestelare kontentu egoteko modukoa, orain artean jasotakoak, eta bueno, esaten dugun askotan ez, azkenean disfrutatu zuen lanaz, lan polita da, lan gogorra da, eta bueno, guztio behar dugu zuen beharra. Eskerrik asko, Zorena berriz ere, eta beste bat artean hori, eskerrik asko. Bueno, Zorionak famili guzian dako, eta batez ere, bueno, denak badute meritua, baina gazteak dute meritua, eta bueno, aurrea bideare ematen diote, eta bueno, apostu egin dute gazterik, eta ongi atera da, eta zorionak. Hori da, gazteetan dago etorkizuna, eta bueno, eskerrik asko esan dakoa, beste bat arte. Urrengo arte. Bigarren atal honetan, Arizkun aldera etorri gara eta ikusten duzue, paisaje politontan ere, eguzkipean gaude eta gure atzekaldean mastiak. Baztango xurien mastiak eta nire alboan Ana Iriarte, badakizue, Iñaki Bengoetxea eta Ana Iriarte bikoteak. Proiektu hau orain dela urte batzuk ja martxan hasi jarri zutela, eta martxan dago Ana, eta ikusten daia ez, hor matxa ere badugu, eta seinale ona ez. Bai, hoi da itxura pixkat hartzen proiektu, azkenean luze da, frutarbol guziek bezala gauza epe ertain luzerako proiektua da, baina hasi da itxura hartzen, bai. Hori da, Baztango xurie jendeari gogoratuko diogu, momentuan zenbatxo hektareekin zabiltzate, ze lur saietan dituzu hektariak? Momentu honetan baitugu 3 hektarea, lau lur sailetan banatuak, 2013an landatu genuen hektarea terdi, 2018an landatu genuen hau, hektarea erdi pastuxe, eta aurten egin dugu azkeneko landaketa, hektarea eskaseko landaketa, bai. Hori da, eta ekoizpen aldetikan, aurten ja instanten hasiko duzuena, izango zen 3. uztaia esatera dugu pixkot ofiziala. Bai, hoi da, 2016an bildu genuen lehenbiziko aldiz, ja uzta, salmentarako uzta, eta aurten 3. orduen, ea aurtengo atzergize ateratzen den. Bai, lehenbiziko pixko bat, toma kontaktu esaten den oitako izan duzen, matxa bildu dugu, pixko bat ardo pixko bat inbar dugu, Baztango xurie, iazkoa bai espero zen pixko potenteagoa izatea, baina arazo batzuk izan du ziren, ez? Bai, hoi da, lehenbiziko guzta, bakizu, hasieran pixkanak hasten dire frutarbolak ematen, orduen lehenbiziko guzta, espero bezala, bortzun bat botilatera genituen, ikusteko ze gisako ardo ateratzen zen, eta, hasierak. Iaz, gehiago espero genuen, baina izan zen horma berantiar bat, eta orduen horrekin galdu genuen uztaren parte handi bat, eta 400 botilatan gelditu ginen. Eta urten gure helburue 2000 botila dire, orden ikusi behar helburoi betetzen dugun edo, bai. 400 botila horiek, egan egin zuten segidan, ez? Naut esan badakigu produktu oso baloratu dela, Baztango xurie, eta, esan jende asko desiatzen dago ja noiz duzuen ekoizpen potente bat, eta, jendea gustora dago, ez? Bai, azkenean, iaz 400 botila horiek atra genituen, aste zainduan egiten den, Elizondon egiten den bertako produktore eta artisauen azoka hortan, eta hortxe saldu genuen. 400 botila ez da unitz, eta orduen berehala saldu genuen, eta ongi pozik alde hortaik, baina pena gehiago ez izatea. Eta
aurten ja 2000 botila, bueno, ferian eta aurten feria gehiagotan egon beharko dugu, eta gero ja, bueno, hasten algara eskaintzen gutienez, edo de inguruko dendetan, edo bai, ez zaunitz, azkenean 2000 botila ere ez da kantidade izugarria handia, baina, bueno, hasten algara pixke zabaltzen, salmenta hoi zabaltzen. Bastango xuriek ze zaugarri du, zer nolako ardoa da jendea jakiteko? Bastango xuriek, azkenean hemen baitugun variedade horiek markatzute pixket ardoain nolako tasunez. Badugu irulegin landatzen dituzten izkiriota hundieta txikie eta txakolina egiteko erabiltzen den hondarribi. Orduen ardo xurie da, baina badu xamintasun puntuoi, txakolinari lotzen diogun xamintasun puntuoi. Orduen hoi da, ardo idorra da eta xamintasun puntu horrek ematen dio. Bai, hoi suabetzen gainde, matxondoak ere pixkete handituz bezala, baino ardo azidoa da. Matxa biltzeaz gain, urtean zehar lan desberdinak izaten dire, ez? Lana ematen du, ez? Bai, lana, etengabeko lana. Azkenean garaika, udan gehiago, belarrakin, tratamentoekin, gero poda berdea deitzen zaion horrekin, bada etengabeko lana, orai, usta biltzea, gero goten da pixket lasaitasun hilabete pare bat edo, eta gero ja neguko podakin hasiko gara, orduen, beti bada zerbait, bai. Gero, matxa biltzen delikan, azkenean bastango xuria egiteko, prozesu bat behar du eta upategire batera eraman behar da, ez? Zuek lehenbiziko bi ustetan nola funtzionatu duzue? Orai arte ebenan egin izan dugu, genuen ebenakoekin konbenio bat, haiek batu zituzten meakako partzelan jarri zituzten variedade batzuk, ikusteko hemen nola azten ziren, eta konbenio horren barnean sartzen zen lehenbiziko urtetako ardotzea. Orden lehenbiziko urtetan han egin dugu, baina aurten konbenioi berez akitu da, eta bertze upategi bat bilatu dugu, eta aurten Lizarraldean ardotuko dugu. Ekologikoa nahi den upategi batean. Bai. Ezakite matxa ona biltzeaz gain, pixo bat, upategiko ardotze prozesori garrantzitsua da ere. Bai. Azkenean ardoen afera hortan, bada, matx onakin iten alduzu ardo txarra eta ardo ona, eta matx txarrakin seguro ardo txarra eginen duzula. Orden helburu da matx ona biltzea, eta upategiko lana alik eta gutien interbenitzea, ez? Upategiko lana importantea da biztan da, baino importantea da matxa ongi ailegatzea upategira. Eta gero hor, berez ardotze prozesoi alik eta interbentzio gutienakin egitea. Bai. Upategi horretan erongo da ez teknikoren bat, edo noloren bat, hori ongi kontrolatzen duna berak ere ez. Bai, upategi handia da, eta orduen hor baute enologoa, eta baitu ze teknikoa hortan ibiltzen direnak, bai mastietan eta bai upategian, orduen hoxe bereke kontrolatuko dute, bai. Matxa biltzearena, zeren arabera, biltzen da lehen beranduago? Aste honetan hasi gara analitikak egiten, hartze ditugu matxale batzuk, pixkate partzelaren representazio bat, hartze ditugu 100 matxe ale edo, eta horien zukuekin egite ditugu analitikak. Orduen, orai eraman ditugu analizatzera, eta horren arabera erabakiko dugu, horri ikusiko da azukrea ze mailatan dagoen, eta horrek markatu, azukrea, xamintasuna horrek markatuko du pixket matx biltzean noiz izaten alden. Urrian sartu gara, eta orduan egun hauetan, zein duzu ez? Bai, hoi da gure asmoa, segurazki urriaren 8 egina izatea, matx biltzea egina izatea. Partzela edo lursail desberdinetan dituzu matxak, baina orokorki danak gozotasun aldetikan, biltze prozesuen aldetikan, suertatuko zizudana batera biltzea edo? Badugu, variedade, errandu lehen badugula izkiriota hundia eta txikie, hondarribi eta rieslin pixka. Orden rieslina lehenago ontzen da. Variedadearen zaugarria da eta hoi lehentxago ontzen da. Orden hoi seguraski hasiko gara lehenbiziko biltzen hoi izanen da. Eta gero hondarribi aurten ere nahiko ongiai da ontzen, orden, analitiken arabera erabakiko dugu pixkete seguraski rieslinetik hasiko gara eta nola egin. Bai. Mastia bestela urtean zehar arazorik gabe da, horma hondirik gabe, eritasun hondirik gabe. Bai, aurten horma arazorik ez dugu izan, aurten xartaxa izan da, bertze ez, baratze gintzetan eta ere gauza bera izan dute, eta xartaxa urtean, xartaxa urtea izan da, orden horrek galara zeitu zenbait oko eta pikor, baina azkenean urtero zerbait egonen da, orden ezin gara hortan ere tematu, ongi dagoen, asano dagoen, ongi ontzen bada, aintzin.
Bai. Iñaki geren baitera aipatuzun txoriekin konbenioa baduzuela ere pixko bat jateko, baina pasatu gabe errespetatzen dute edo... Bueno, aurten lasaixeago daude, bai, ustez ez dakit ala suertatu den urtea edo bai, jarritugu, bueno, ikusiko duzean daude sareak jarrite, gero lako zinta batzuk pixkete dirdir horrekin ere xoriek eusatzeko, kometaren bat, bueno, hortxe ibiltzen gara al bezala, xoriek alik eta gutien hartu ezaten, bai. Zerbait beti eramanen dute, baina, bueno, da, kopuru ez sobera ondie. Biltzeko, bueno, prozesua dana eskuz, bueno... Bai, biltzeko, hoxe, kuadrilan bildu eta kajetan biltzen dugu dena eskuz eta gero, hoxe, eraman barko ditugu kaja horiek aratu pategi hortara eta eskuz egiten dugu, bai. Portzentaia barietate desberdinak nahasteko prozesu horretan, lehenbiziko ardo uztara izan zenuten, bigarrena ere baztango xurie, gutxuera arautu zuen, baztango xurian pixka bat ze portzentaiak nortasun hori ja arautu zuen. Claro, hor lehenbiziko urtetan ez da aukera hundirik ematen, ardotzen dugu lau bariedadeak bakotxa bere aldetik, ikusteko nola ardotzen diren eta gero nasi, ez? Gauza da, lehenbiziko urtetan kantidade txiki genuen orden aukera hundirik ere ez du maten proba diferenteak egiteko zegoena eta hortxe orai produkzioa gero eta hundiagoa denean, orden igual aukera gehiago dago bariedadeak kopuru diferentetan nasteko edo bariedade bakar batekin ardo bat egiteko edo hor ikusi beharko da bidea eginez bezala, zer moduz gaten den variedade bakotxa, bai. Aurten 2000 bat kilo, ongi joan ezkero pixo bat, mastiak eta bere martxe eraman ezkero, helduen urterako zenbatxo eman beharko lukete. Claro, hemen kalkulatzen da gutxi gora bera ekologikoan 5.000 kilo hektareako. Guke orai baitugu hektarea terdi eta bertze hektarea erdi hau ere, heldu den urtean izanen ditugu 2 hektarea produkzioan. Orden, bueno, ongi ganezkero, heldu den urtean igual ja izaten aldire 8.000 kilo edo lako zerbait ez dakite. Hortik zenbat botila, ez dakite, 6.000 botila, karo, da pixkatola, zenbaki hausartak, ez? Baina, gure helburua da 3 hektareatugu eta 2022ko edoia produkzio osoa izatea. Bai. Hori da, urteak hau pasatzen dire, eta instanten etorriko da hori ere, eta etorkizunari begira ez zuen ametsa behar bada, zuek zuen upategi ere egitea, ez? Bai, azkenean gure hasierako helburua zen 3 hektarea landatu eta gero prozesu osoa ziklosoa hemen berean istea. Hoxe, upategi txiki bat berritzea, bordazar bat berritu eta horre depositoak eta prentsa eta antolatu gauza txiki bat eta hemen berean egin ardoa. Gauza da, azkenean hor beti limitazio ekonomikoak eta haunitz markatzen dute, orden, luze aidagaten, ea heldu den urterako posible den, baina, hoxe, bazkenean luze gaten da. Bestela, konsumitzaileak nola hartzen du pixe batez, baztango xurie, baztanen ardo xuri bat egitea bertan ekoiztua, danontzat albiste hona da, eta jendeak ez dakitez, harriduraz, baina ilusioz hartzen du, ez? Bai, azkenean gauza berri da, gauza berezi, eta orduen jende harritu iten da, eta batzuk igual bidean pasa, eta hor mastia daude, eta batzu zuek horre, beti harridurakin, gero eta jendea badaki, orduan gero eta harridura txikiagoa, bai. Eta hori da, ez da garbi dagoena da, hemen Nafarroako ikusentzuleak, baina badakigu ere tokiko elkartaren bidez, Euskal Herri osoan ikusten dela saio hau, badakite bereiek ere, nebaute dastatu, Aste Santuko feri horretan, Elizondora hurbildu beharko dire, eta behintzat hartu eta dastatu bestela badakigu bukatzen dela segidan, eta, gero ere guzkietan gaude garrantzitsua, ez, partzelen orientazioa badu zer ikusi, ez? Hoi importantea da, guk partzela bilatzen hasi ginenean, begiratzen genuen eguzki aldera orientatuak egotea, malda pixkat izatea, ongi drenatuak egotea, ez, ure ez metatzea partzelan, eta batez ere ongi orientatuak eta ongi aireztatuak, alik eta sanuenak izatea partzelak. Hemen beti xartaxa da gehien atakatzen duen gaitza, orduen horri gauzak zailtzeko pixket. Ongi, ikusten dugu ana badanak bere martxa jarraitzen duela, zuen partetik egiten duzue posible duzuen oberena, askotan ere naturak badu zer esana, eta beste pizti eta gaitzak ere hor badire, eta danakin jokatu behar da, eta guk espero dugu ez, instanten 8 egun barru bildua izanen duzue, ongi joatea bilketa, eta baita ere ardo baztango xurie, beti bezain goxoa ateratzea, zorte honana. Mil esker mile zuei.
Besterik gabe, agur esateko ordua iritsi zaigu eta betiko moduan, eskerrak emanez zuen arretagatik agurtze gara datorren saio arte. Ongi segi.